Segurtasun neurri berriak azaroaren 7tik aurrera. COVID positiboek gora egiten jarraitzen dute Lekiton. Udal tributuek ez dute igoerarik izango. Izuntza Arraun Elkarteak hitzarmena sinatu du. San Silvestre bertan bera. Hegoaldeko haizea izan da protagonista eta ondorioz abisu horia dugu. Eusko Jaurlaritzak COVID-aren edapena gelditzeko neurri berriak zehaztu ditu. Azken asteetan kutsatu kopuruak gora egiten jarraitu du, eta horren aurrean segurtasuna bermatzeko arauak ezarri ditu. Neurri hauek gaur argitaratu dira, eta bihar bertan azaroak 7 jarriko dira indarrean. Zapatutik hasita beraz, debekatuta dago gaueko 10:00 goizeko 6:00 kalean egotea. Ostalaritza eta jatetxeetako establezimenduei dagokienez, itxita mantendu beharko dira. Halere, farmazia eta gasolindegiak izan ezik, beste merkataritza establezimenduek gaueko 9:00 itxi egin beharko dute. Kultur ekintzekin ere antzera gertatzen da. Gaueko 9:00 amaituta egon beharko dira. Gainera, musika eta dantza entseguak bertan bera geratzen dira. Kirol arloan taldeko kirol jarduerak eten egin beharko dira. Lehiaketa profesional edo erdi profesionalak izan ezik. Era berean, derrigorrezkoa da maskara erabiltzea jarduera fisiko edo kirola herri inguruetan egiten denean. Ikastaroak edo programatutako jarduerak kiroldegian eta igerilekuan egin daitezke. Beti ere maskararekin egiten badira, gehienez 6 laguneko taldeetan. Kultu jardueretan berriz, hau da, otoiz lekuetan, aforoa 125 izango da. Azkenik, gaueko 10:30 izango dira, garraio publikoa lurralde historikotik ateratzeko gehieneko ordutegia. Lekitoren kasuan esaterako, udal eraikin guztiak 9:00 zarratu egingo dira. Hau da, kulturretxia, kiroldegia eta igerilekua itxi egingo dira ordu horretan. Kiroldegiko aldagelak eta dutxak ezin izango dira erabili. Zinearen kasuan, proiekzio orduak aurreratu egingo dira 9:00 itxita egoteko. Umeen saioa 4:30 hasiko da eta nagusiena 7:00. Azken asteetan, COVID-aren kutsadurak gora egin du zeharo. Osasun arazo larri baten aurrean gaude eta horren kontziente izan behar gara. Positibo gehienak 10 eta 29 urte bitarteko gazteen artean, bereziki 10 eta 19 urtekoak, eta 50 eta 59 urteko nagusien artean ematen dira. Era berean, kutsadurak lagun eta familiaren artean ematen dira. Taldeetan, batzean edota babestuago sentitzen garen egoeretan. Oso garrantzitsua da edozein sintoma izatean neurriak hartzea. Osasun zentroarekin harremanetan jartzea, eta besteekin harremanak murriztea. Izan ere oso erraza da birusa etxekoei kutsatzea. Gogoratu COVID-aren kutsadurak osasun arazo larriak sortzen dituela, eta kasu askotan denboran zehar ere arrastoak uzten dituela. Erantzukizunez jokatu behar dugu, gure osasunagatik eta baita gure inguruan dauden pertsonengatik. Aurtengo osasun eta gizarte krisi egoera honen aurrean, Lekitoko udalak udal zergak eta tasak egun dauden bezala uztea erabaki du, inongo igoerarik gabe. Zerga eta tasa hauen artean daude besteak beste, ondasun higiezinen gaineko zerga, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga, zaborren bilketa, estolderia, hierria, merkatua edota hirigintzako baimenak. 2021 ordenantza fiskalek oinarrizko zerbitzuak eskaintzen jarraitzeko beharrezkoak diren diru sarrerak bermatzeko helburua dute. Halere, urte honetan bizi dugun osasun eta gizarte larrialdia kontuan izanik, udal zergak eta tasak ez igotzea erabaki da.
Lekitoko udalak eta Isuntza Arraun Elkarteak elkarlanerako hitzarmena sinatu dute aste honetan. Arraun Elkarteak Lekitarra traineruarekin datorren urtean ACT Ligan parte hartzeko laguntza jasoko du. Udalak 30.000 euroko diru laguntza emango dio 2020-2021 denboraldirako. Honen bidez, beste urte betez, Isuntza gizonezkoen ACT Ligan eta emakumeen ETE Ligan egoteko lagunduko die. Hori laguntzia udalezina, erdezan da modura, indispensabli da. Segaitxik, gaur egun diru laguntzak topaten oso gatsa da, gatsa. Eta gero, on pasaten donaz da ganera, jentiak eta enpresak eta hori, ondigarren gitxiago. Temporaldi barreza, ez dakik gauzak ikusten duzelako gauza txarto da zen, igez oso txarto plantaziriak, sekulistan ezautu publiko barik eta inozente barik eta estorpak ezirian, ondurte batanak, zanon problemarik, eta aurtengua da beste inkoneta bat, eta ze pasaleken, hori nio ez dakiz. Denboraldi berria, uda aldera hasiko da. Baina Isuntzakoak asteotan hasiko dira dena prestatzen. Salantzari gabe, estropada ikusgarriak biziko ditugu. Aupa Izuntza. Urte amaieran ospatzen den San Silvestre lasterketa, bertan bera uztea erabaki dute antolatzaileek, egungo osasun egoera dela eta ezinezkoa baita segurtasun neurriak bermatzea. Pena handizaz esan behar dugu, hori zen, hau ekintza bertan bera geratzen dela. San Silvestre azken urtiotan izan dela ekintza oso berezi eta garrantzitsua Lekitxon, gero eta jente gehiago hartzen dabela aparte, eta hori zen, jentia dagola goguaz. Baina, pasazako bai ondarru Lekitxoat, eta hainbeste kirol eta kultura ekintzakin pasa izan da lez modura, aurten bertan bera geratzen da, eta espero duguna da hori danon artean lortzia, hausedana pasatia, eta datorren urtean gogor egotia danok. Tximista taldeak eta Lekitxoko udala kantolatutako lasterketa honek adin ezberdinetarako ibilbideak proposatzen ditu ume, nerabe eta nagusientzat. Parte hartzaileentzat urte zaila izaten ari da, eta egoera hobeto ezagutzeko iazko urtean emaitza zoragarriak izan zituztenekin egona izan dugu. Lekitxoko korrikalarentzako lasterketa berezi eta polit bat izaten da, bertan sortzen den girua dela eta urtero saiatzen gara ilusio eta mimo handiz prestatzen, baina urten tamalez gaur egun bizi dugun egoera honek ekintza hauek bigarren plano baten izten dituz. Eta orain garrantzitsuena segurtasun neurrizak errespetatzea da, eta espero dugu danok datorren urtean normaltasunera bueltatzea eta lasterketa berezi hau berriz antolatzea. Urtia amaitzeko ekitaldi oso polit bat, jentia batzen zana, ume, gazte, nagusi, eta egitea esan, atanean urtia beneku tristi izan da, eta amaitzeko ez emoti hori ginda hori, pena bat egitea esan. Baina, ikusten da Lekitxon behintzat kiroltasuna eta kirolzaletasuna badaola, eta badao jentia korrika. Así que, horrexeak geratuko gara. Si querías invitar a los vecinos, igual me lo podrías haber comentado, ¿no te parece? No me parece, ¿sabes por qué? ¿Por qué, cariño? Porque me hubieras dicho que no, como siempre que te propongo algo. Sentimental. ¿Y de qué vas tú ahora? ¿De moderna? Juliok, Javier Kamara eta Anak, Griselda Siciliani, 15 urte baino gehiago daramatzate elkarrekin. Elkar ikusten eta ukitzen ez duen bikotea osatzen dute. Eguneroko borroka euren harremanaren esentzia bihurtua duena. Gau batean, Anak etxera gonbidatuko ditu goiko pisuko bizilagunak. Salva, Alberto San Juan, eta Laura, Belen Cuesta. Bikote gazteago eta atseginagoa. Baina haien zaratak traba bihurtu zaizkie jada Juliori eta Anari. Edo pizgarri, goiko auzokoek proposamen bitxi eta harrigarria egingo diete,
gaua esperientzia gehiegizko eta katartiko bihurtuko duen. De hecho, julio me vendría de puta madre, porque un buen polvo es lo que necesito. Euskaraldiza berton da, azararen 20 abenduaren 4. 15 egunez, euskaraz bizikoara lekitxon. Ta zure erronkia, zein izango da? Lagunen artean bebai euskera zengot egunero, hau bizi izango naz. Lekitxotik kanpo bai, lehenengo berbia euskera zengot, eta zuk? Aurten gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan euskeraz. Zein da zure erronka? Nik euskara ikasten jarraituko du. Eidazu euskaraz. Zuk, badaukazu erronkarik? Nire bezeroekin euskaraz hitz egiten saiatuko naz, eta zu? Langileen artean euskaraz hitz egiten saiatuko naz. Nire konbertsio datozenari euskaraz hitz egiten konbidatzen ditut. Lekitxo nahi kanpua, euskaraz bizi nahi dut. Egin nazu euskaraz. Nik lehenengo hitza ezagunari beti euskaraz. Zein da zu erronkia? Gu kirolian be, euskaraz. Presa oso erronkarako. Badator euskaraldiza, parte hartu geuaz. Pentsauzu zein izangoan zu erronkia? Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur haizea izan da aipagarriena. Tarteka oso zakar jo du eta iparraldean temperatura 20 gradu zentigradutik gora igoaraziko du. Bihar, hego haizearekin jarraituko dugu eta euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da. Egunaren lehen partean zaparradak botako ditu. Arratsaldean atertzera egingo du eta ostarte batzuk ere zabalduko dira. Epeletik jarraituko dugu eta temperaturan ez da aldaketa nabarmenik espero. Domekan hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Hegoaldeko haizearekin jarraituko dugu eta temperaturak 20 gradu zentigraduak gaindituko ditu berriro. Arratsaldean hodeiak ugariagoak izango dira. Euria egiteko probabilitate oso txikiarekin. Hurrengo astea giro epelarekin eta lehorrarekin hasiko dugu. Beste barik, irudi hauekin agurtzen gara. Asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.